sartua da. Abisuak emanare, abisuak emanare, abisuak emanare, abisuak emanare, abisuak emanare. Kaixo eguerdion, emakumeen nazioarteko egunaren biharamuna dugu gaurkoa. Mugimendu feminista greba feminista orokor batera deitu du zaintza eskubidearen alde. Hain justu, zaintza eredua eraldatzeko behar aldarrikatzeko eguna izan zen atzokoa eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten martxoaren 8ko mobilizazioetan. Olatu morea iniz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak 4 haizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdigunen jarri dute denon eskubidea dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, ez, bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8koa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Hortaz, zaintza sistema publiko doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabin Etxaren aurretik igarotzen ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiunea sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazina izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizartea hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak.
Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina ikusten dugu, konpartitutu behar degula. Zaintzaren sektoran lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun legea indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal emakume presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasanez. Honetaz gain, Euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da, pausoz pauso gizarte berdintxago baterako bidean. Milaka emakume kalera atera ziren atzo martxoak 8, denon bizitzak erdigunera zaintza iraultzea dena aldatzeko lelopean. Euskal Herriko mugimenduaren aldarri nagusia zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzea izan zen. Bestalde, Espainiako atzerritartasun legea bertan bera uzteko eskatu dute Hego Euskal Herrian. Beste behin ere arratsaldeko manifestazioak jendetsuak izan ziren hiriburu guztietan. Zaintza sistemaren aldaketa azpimarratu zuten. Horrekin batera, zahar egoitzetako eta etxeetako langileak balioan jarri zituzten eta emakumeen migratzaileen egoera salatu zuten. Eusko Jaurlaritzak berriz gizarte zerbitzuen plan berria aurkeztu du gaur goizean. 2030erako zaintza sistema eraldatzeko beharra nabarmendu dute emandako hitzaldian, eta era berean zerbitzu hauetarako aurrekontua 50%era igotzea aurreikusten dute. Plan honen bidez, berdintasun handiago lortzeko urrats berriak egin nahi dira. Familiagabetza eta gizarte zaintzak desfeminatzea. Gizarte zerbitzuen euskal sistema, gizarte zaintzez arduratzen den sistema publikoa da. Zainketen lana etortzea, soldata egokia barne. Familiako zaintzaren pisua gutxitzea, erakundeena indartuz. Zainketa lana sektoreen gizonen eta emakumeen artean banatzea. Eta la zaintzen duenari, ahotsa emanez irudikatzea. Eta Ipar Euskal Herrian erretreten erreformen aurkako mobilizazioek bere fruituak ematen hasi dira. Momentu simbolikoa bizi zen bart gauean. Izan ere frantses senatuak erretiro adina 62 urtetik 64 urtera gibelatzea onartu du. Il va être procédé au scrutin public dans les conditions fixées par l'article 56 sur l'ensemble de l'article 7. Le scrutin est ouvert. Plus personne ne demande à voter. Le scrutin est clos. Votant 345, exprimé 316, pour 201, contre 115. Le Sénat a adopté l'article 7. Eta Frantziarekin jarraitu behar dugu, izan ere Emmanuel Macron presidenteak abortua konstituzioan sartzeko lege proiektu bat aurkeztuko dutela iragarri du.
que la force de ce message nous aide à changer notre constitution, afin d'y graver la liberté des femmes à recourir à l'interruption volontaire de grossesse, pour assurer solennellement que rien ne pourra entraver ou défaire ce qui sera ainsi irréversible, pour adresser aussi un message universel de solidarité à toutes les femmes qui voient aujourd'hui cette liberté bafouée. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ia astebete iraungo duten itxialdia eta baragoa egingo du martxoaren 13tik 18 bitarte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa behingoz lortzeko. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari gutxieneko pentsioak kopuru horretara arte osatu ditzatela eskatuko diete. Aiara Durreta. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5 urte daramatza 14 ordainsarietan 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzen. Eta adineko eta pentsionentzako gutxieneko diru sarrerak bermatzea eskatzen dizkiote Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Hala pentsiodunek beste pausu bat emango dute eta martxoaren 13tik martxoaren 18 arte itxialdia eta baraua egingo dute Bilbon. Zehazki Bilboko Bilbao Center hostelean eta martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute Bilbon, Eliptika plazatik abietuta eguerdiko 12etan. Datorren astean hasita, datorren astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Ja. Eta hori da aldarrikatuko duguna. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago, bai Madriden, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobernuan. 2, Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Bestalde Bizkaiko merkataritzak gaur negoziazio bilera du lan hitzarmena berritzeko. Egiten duten 27. batzarra da gaurkoa. Aurrekoan patronalak KPI-aren araberako soldata igoerak eskaini zituen udako larunbat arratsaldeetan lan egitearen truke. Baina sindikatuek hori onartezina ikusi zuten. Hori dela eta aste santua baino lehen 3 greba egunetara deitu dute ELAK eta LABek. Horrez gain martxoaren 26an Bizkaiko merkataritza sektoreak mobilizazioa egingo du denbora librearen balioa azpimarratzeko. Aiara. Negoziazio bilera izan dute Bizkaiko merkataritzako patronalek eta sindikatuek lan itunan negoziatzeko. 3 dira Bizkaiko merkataritzan izoztuta dauden itunak, zehazki Arrua eta Oinetakoa, non 500 langile baino gehiago diren, ehungintza merkataritzakoa 3.700 baino gehiago dira eta merkataritza orokorrekoa 6.600 inguru dira. Gaurko bilerak ez du korapiloa askatu, egiten duten 27. batzarra da. Aurrekoan patronalak KPI-aren araberako soldata igoera eskaini zien, baina horren truke udako larunbat arratsaletan lan egin behar zuten eta sindikatuentzat hori onartezina da. Horrela, LABek eta ELAK mobilizazioak iragarri dituzte, aste santua aurretik 3 egunetan, eta horrez gain martxoaren 26an igandean mobilizazioa egingo dute, denbora libraren balioa azpimarratzeko. KPI-aren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larunbat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontenplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko,
baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldur handia dagoela, eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da, eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larun bat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien 4 larun bat libreak, 4 bakarrik. Igande baten mobilizatu zain zuzen ere denbora librearen balio hori azpimarratzeko, eta beste alde batetik aste santu aurretik 3 greba egun egiteko planteamendua daukagu, ez baldin bagara lehenago akordio batera iristen. Eta Zaldibarren duela 3 urte gertatutako hondamendiari helduko diogu orain. Izan ere, zabortegiko kudeatzaileak beste delitu batengatik deitu dituzte deklaratzera. Berte resaiklineko arduradunak ikertuko dituzte lurralde antolaketaren aurkako delitu batengatik. Joan den hilean 3 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zela. Kalteak ikaragarriak izan ziren. 2 langile desagertu, dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jausi, eta diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Gertatutakoaren harira 2 auzi ireki ziren. Bata ordea langileen segurtasunaren aurkakoa 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Zabortegia amiltzan hildako langileen eta enpresako arduradunen arteko akordioaren bidez, zuhurtziagabekeriazko hilketa ezarri zieten akusatuei, eta horri dagokion 6 hilabeteko zigorra. Hori hala ez zuten espetxera joan behar izan auzi horregatik. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzioa auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute. Letraduen grebaren ondorioz, urtarrilan eta otsailean egitekoak ziren zenbait deklarazio maiatzaren 25 atzeratu dituzte, eta martxoan egitekoak ziren beste zenbait deklarazio atzeratu egin ditu Durangoko epaitegiak, apirilaren 25. Hain justu Geiser HPC ingeniaritza enpresako 5 langile deitu ditu epaiak deklaratzera egun horretarako. Testuinguru honetan Berria Edabideak emandako informazioaren arabera, Zaldibarko zabortegiaren amiltzaren auzian beste delitu baten zantzuak ikusi ditu fiskalak. Lurralde antolaketaren aurkako delituagatik ikertuko dituzte. Ildo horretan ikertu gisa deklaratzera deitu ditu Berte Recycling 2000 eta BSM enpresako buruak eta Geiser HPC ingeniaritzako arduradun bat. Horiek ekainaren 15 pasako dira epaiaren aurretik. Berriak iragarri du ertzaintzak delitu hori frogatutzat ematen duen txostenaren arabera hartu duela fiskalak diligentzia horiek irekitzeko erabakia. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxeetan bizi duten egoera. Salaketa elkarteak adierazi duenez, espetxeetan pertsonen 75%ek gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Nerea Garzia. Salaketa Arabak azpimarratu du azken egunotan gertatutakoa soilik dela izebergaren punta. Bestalde Maleken familiak adierazi duenez, Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxean bizi duten egoera. Azpimarratu dute gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Gertakari horien aurrean, Salaketa Arabak irmo eta izututa salatzen du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek bizi duten egoera. Horrela, beren burua hiltzea irtenbide bakartzat ikus dezaten.
Salaketa elkarteak adierazi duenez espetxeetan pertsonen 75%ek gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Astearte honetan elkarretaratzea egin dute Gasteizen egoera salatzeko. Bestalde, Maleken familia bertaratu da, eta adierazi duenez Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan personatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko eta aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan espetxe administrazioak nola jokatu zuten jakiteko. Familiak euskal erakundeek izandako jarrera salatu dute. Justizia sailarekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Maleken gorpua Euskal Herrian dago oraindik, bere jaioterrira berriaratzeko zain. Arazo burokratikoek atzeratu dute leku aldatzea. Izan ere, familiak salatu duenez, Maleken pasaportea galdu dute. Bestalde, martxoaren 9tik aurrera, Labe Gazte laborategian emakume ugari izeneko erakusketa ikusgai izango da. 6 emakume gazteren lanak jasotzen dituen erakusketa da hain zuzen ere. Nerea. Lorena Eskala, Iratze Mentzia, Nefer Olaizola, Sofia Velasco, Ariana Ruiz Dazua eta Maider Laza artistek osatutako topaketa artistikoa da. Martxoaren 9tik ikusgai izango da Labe Gazte laborategian, San Vicente Paul kalean. Ipar Euskal Herrira bueltatuz, Euskal Konfederazioak eta Azterketak Euskaraz kolektiboak agerraldia egin dute gaur Baionan, apirilaren 22an egingo duen manifestazioa aurkezteko. Leloa, Azterketak Euskaraz, Euskarari trabarik ez, Euskarak bizi behar du izango da. Bestetik, Euskalgintzarako baliabide duinak aldarrikatu nahiko dituzte manifestazio horretan. Honela salatu du Peio Jorajuriak, Seaskako lehendakariak, eragileek bizitzen duten prekarietatea. Badia ere beste arazo ondana bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik Euskalgintzako elkarteak laguntzeko eta denak itoak dira langileak ezin pagatuz, eramaten duten lana ezin eginez behar diren baldintzetan. Ele eder hainitz entzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriaren zat. Bozkatu zen dola horai 7 urte denak ados ezarri ziren errateko eberen aurrekontua doblatu berzela. Bena neuk ez du egin. Herri elkargoak, Akitania berriak, departamentuak, egin esku dute beren partea igotzea. Hori lehen urratz gisa hori beharrezkoa da,
diruz duten ekarpen hori handitu behar da. Gaur egun diren laguntzen doblea behar dugula eta hori aldarrikatzera joaten gara apirilaren 22an, baldintza duinetan lan egiteko eta hizkuntza politika sendo bat izateko. Azterketan gaiaz gain, badia ere beste arazo ondana bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik Euskalgintzako elkarteak laguntzeko eta denak itoak dira, ele eder hainitz entzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriarentzat. Eta Gasteizen mugikorretako aplikazio berri bati esker, hiritarrek taxiak eskatzeko aukera izango dute. Martxoaren 14an jarriko da abian aplikazioa, eta besteak beste automota aukeratu ahal izango da edota ibilbidearen kostua ikusi ahal izango da aldez aurretik. Eta kultura arloan Silvia Pérez Cruz musikari katalanak Gasteizko jazaldian izango da. Bere disko berria aurkeztuko du Mendizorrotzako agertokian uztailaren 8an. Jazaldiaren 46. edizioa da aurtengoa eta uztailaren 3tik 8 bitartean ospatuko da. Bestetik gaur bertan hasiko da Loraldia jaialdia Bilbon. 9. edizioa du aurten eta gaurtik hasita martxoaren 26 bitarte euskarazko hainbat kultur ekitaldiez gozatu ahalko da. Musika, antzerkia, dantza, zein literatura taularatuko ditu jaialdiak. Gurutzaketa galdu da, galdu haiz, hautsi da unfora. Berandu da igual eskerrak ematiko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teiako gorriorama grisak itxilean laztantzen.
Martxoak 8 eta emakumeaz mintzo garela, emakumezkoen futbol derbia ospatuko da arratsalde honetan Osasuna eta Atletiken artean. Erreginaren kopako final laurdena partida bakarrera jokatuko dena. Norgehiagoka arratsaldeko 6:30 izango da Taxoaren Iruñean. Afizioak jada sarrera guztiak agortu ditu. Bai, biharko partida da guztiok jokatu nahi dugun partida bat. Ego asko ditugu biharko eguna izteko eta saiatuko gara aldugun guztia ematen eta ea irabazten aldugun gure jendearen aurrean eta saiatuko gara aurrean gure abiadura aprobetxatzen eta ditugunak sartzen eta atzean temporada osoan demostratzen izan garen bezala gol gutxi konzeditzen. Sí, yo creo que es la mejor noticia, ¿no? Que mañana estemos con nuestra gente, que la gente se haya animado a venir a vernos y pues bueno, ahora intentaremos devolver todo esto con fútbol, con alegría y sobre todo intentar que mañana sea una fiesta no solo de fútbol femenino, que sea una fiesta de Osasuna. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu atarian duzuela eskuragarri. Gero arte. Uholdeak proiektua izenak esaten duen bezala uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaren urtean justo ni Atarrabian egon bizitzen eta oso gertutik bizi izan nituen Atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pentsatzen ideia polita izango litzatekela uholdeen gaian zentratzea, nire proiektu artistikoa hasteko. Nire jokatzen dena benetan, momentu hori non arazo bat daukasun eta konpondu behar duzun. Landa eremuan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate deskubritu genuela landa eremuetan ari direla gauza asko mugitzen. Nik gogoan daukat, neskato bat zinela, arraunean bazen biltzala, ilusio handiarekin, familia arraunzalea, nondi dator? Noiz da gogoratzen dezu momentua, edo behintzat kontatu dizutena, arraunarekin noiz hasten dezu harremana? Nik esango nuke txiki-txikitatik etxian, ez? Aita arraunlaria izandakoa da, entrenatzailea, bizitza guztia arraunari lotuta pasa du, eta nik esango nuke hasi nintzela legez alnuenean. Bestela txikiago izan da ere nahi nuelako hasi, ez? Baina, uste dut okerrez banago 97an hasi nintzela, 96-97, 11 urte nituela. Eta orduroztik pasa nituen, esango nuke 5 bat urte edo arraunean. Hau kokatzeko, Urkirolaken kokatuko dugu, Donostia aldean? Urkirolaken hasi nintzen, lehenengo urtea, eta gerora arraun lagunakera joan nintzen. Zeuden Donostin ikusten neska bakarrak bertara juntzirelako.
nahiz eta maila ezberdinekoak izan, behintzat aldagelan eta emakume gehiago zeudelako, eta orduan bigarren urtean arraun lagunak joan nintzen, eta egin dituen gainontzeko urtiak. Esan dezakegu haurtzaro beraz, arraunarekin lehen harremanak etxean? Bai, aitak eramaten gintuen entrenamendu guztitara berekin, txiki-txikitati Kataluniara, ez dakiz zer, beti eramaten ginduen, da txiki-txikitati, beti bizi izan dugu etxean asko aitaren trajektoria edo. Beraz, nolabait erentzia mota bat izan da, arraunarena, edo nola ere, zuk zure horrek, zure bideari heltzen diozu, Urumea bazterrean, eta esango dugu, Kontxa inguruetan, Donostialdeko unetan. Bai, Donostin beti bilizan ez, egia da nire garaian etzegola neskarik, apenas, Donostin esango nuke igual bakarra nintzela, hasi nintzenean, nire adinekoa, esanet. Eta orduan, nahiz eta Kontxan ezin izan dudan arrauna egin, orduan 13 neska ezinezkoa zalako ia maila bat berean elkartzea, beti baian ibilizan naiz, eta gero Legution, eta holako aulki mugikorra egiten nuelako, aulki finkorik egiteko neska askorik ez ginen, eta horregatik. Esan dezakegu burutik pasa zitzaizunik une batez, ibilbide garaioietan, haurtzaroa, nerabezaroa, burutik pasa zitzaizun uneren batez, epaile lanetan arituko zinenik, helduaroan, gaur egun. Ez, inondik inora, ez, Baina harremana izan duzu, epaile lanekin, horren erreferentziak izan dituzu, ezta? Bai, baina nik uste eta zuk arrauna egiten dezunean edo, ez dezula inungo momentuan pentsatzen noizbait zu beste horren paperean egongo zarenik, ez? Gainera, beti kirolaria izan da eta ez, beti iruditzen zaizu parte bat igual ez ainonak, ez, zurekiko gehien bat kirol guztietan, esan nahi dut, beti ez, izango da, ez, pixkat tokea emango izunatak ez eta orduan inondik inoraz nuen imaginatu, nahiz eta goatzen deten, goatzen ditut, ni arraunean nenbilenean ze epaile zeuden, eta oso tratu hona neukan gero bereiekin, baina, burutik pasa, nik uste, eskaini zidaten arte, behar zalako jendea, inoiz ez. Epaile lanak aipatu ditugu. Galdetuko dizut aurrerago, ea emakume epaile izateak zer dakarren, baina jakin dezagun, epaile lana ardura handiko lana da, kirol lehietan, epaile lanetan ari denak izugarrizko ardura du, ez ikuslegoaren aldetik bakarrik, partaideak, kirol taldeak, askoz ere gehiago, jardura ekonomikoak ere badira, ardura handiko lan bada. Zer nola hartu zenuen proposamen hau jaso zenuen momentuan? Hombre, arraro, eskin iziatenean, arraun asko gustoko det, nuen esan barru nuen ez, baina det, eta nahiz eta inoiz izirudikatu paper horretan ez, orduan beharrezkoa zen, egia da epaileri gabe ezin dela kirolik egon, ez, kirol guztietan daude epaileak ez, arauak dauden bezala, epaileak egon behar dira, eta oso gutxi zeuden, orduan aitak eskin izidan, haber probatu nahi nun, da etzela inungo kontraturik egin behar, probatu, ikusi ea zemuz, eta niretzako, probatu nun udara bat, eta denbora gutxiko gauza izango zala uste nuen, eta azkenan 13 urte pasa dira, baina, hasieran, pixkat probatzen hasten zera, egia da ez dela igual futboleko arbitro bat bezala, ez, baira dela figura bakarra edo, ez, nahiz eta gero gehiago egon, arraunean bai gaudela 8 bat edo, eta talde lan hori askoz esanguratsua dela esango nuke, ez, adibide bat jartzeko, ez futboleko, nahiz eta bereiek igual izan 15, beti figura bat dago, ez, eta hori seinalatuko dute, hori arraunean igual, ez, arraunean bai garela, eta orduan, probatzen hasi nintzen, ikusi nuen gustoko nuela, eta azkenan arrauna ezagututa ere abantaia handia zala gero, ez, arau horiek praktikara eramateko garaian dela, eta orduan jarraitu nuen, eta gaur arte. Talde lana da, epaile lana arraun munduan, ondo azaldu duzu moduan, bazenuen erreferentziarik, eskaintza jaso zenuen epaile lanetan hasteko, bazenuen erreferentziarik emakumeren bat epaile lanetan aritu izanarena?
Bai, gogoan nuen Gipuzkoan bat ibilitakoa zala, baina, ni Arraunean ibilitako garaietan, baina ni hasi nintzenean uste dut bakarrik nengoela, Gipuzkoan Bizkaian bai zegoela beste neska bat, eta gerora bai sartu zala Gipuzkoan beste neska bat, baina gehiago ez uste Gipuzkoan behintzat ez garela bi baino gehiago izan. Orain, hola buruz ez nuke jakingo, baina esaterako Euskadiko Arraun Federazioan 40 epaile baldin bagera 5 gera neskak gaur egun, así que tanik 13 urtera mezkit, beste neskak uste beste 12 eramango ditula, eta uste gehiago lehen baten bat bazegoen, baina beti minorian bai. Pentsatzen dut, tokein batetara mugitzeko beharra izango duela, ardura honek, ze askotan bat baina gehiagok Kontxako banderarekin lotu lezake akaso Arrauna, beste lehiaren bat, baina geografian lehen aipatu duzu, haurtzaroan Katalunia alderare joan izan zinatela, aita arraunlari zen garaietan, gaur egun epaile lanetan, ideia bat egin dezan entzuleak, nondik nora mugitu behar du Arraunean ari den epaile batek? Segun ze mailatan da bilen, gu adibidez, gu Kantauri itxaso guztian, Kantauri osoan zehar mugitzen gara, neguan, esan dezun bezala, jendeak ez du ikusten udaraz aparte egiten dugun beste lan guztia ez, baina gu orain ja abenduan uste hasiko garela kirol eskola, maila txikiagoko arraunlariekin, bateleko liga guztia, aulkiguriko liga guztia, hori normalen negua egiten duguna da, lurralde bakoitzeko epaileak beraien lurraldetan, orduan mugitzen gara Gipuzkoako kostan, Euskadiko txapelketetan ja bai mugitzen garela gehiago, eta gero udaran bai Galiziraino joan gaitezkela, Kantabria, Galizia, eta hemengo kostalde guztia. Biak aurrez aurre ikusteko, jakiteko ere Orion nola erantzuten duen Ohorezko mailan, bihar etxean, estropa eremu berrian, eta Zierbena ere ikusi nahi dut hemen, leia zuzen honetan Ibon.
Esan genezake beraz, azken hamarkada honetako bilakaera honetan argazki ezoikoak, honezkero ohikoago bilakatu zaizkigunak, ikusi ahal izan ditugula, alegia Kontxako bandera hitzordu nagusitzat hartuta, irailean, emakumezkoak aritzea, lehian, eta epailen lantaldean emakumezkoak ere ikusi ahal izatea. Esan genezake ohiko bilakatzen ari den argazki bat, baina garapen baten baitan eta oraindik ere pentsatzen dut. Bai, azkenean horrek niretzako bai, kriston lanketa eginda eta asko dago egiteko, ez? Bai alde batean eta bestean. Azkenean gero da ere zerri ematen diozun zuk ikusgarritasuna. Zuk telebistan bi epaile ikusten baituzu eta bat neska baldin bada, ez? Bai bilatzen, bai dala irudi parekide hori, baina gero sinatzera goazenean neska bakarra da beste 7 gizonezkoekin batera, ez? Orduan, gero liga berak bai, aurten aldaketa egongo da, eta datorren urtetik aurrera, 4 traineru bakarrik diot liga, jendeak ezagutzen duen ligan, udako ligan 4 traineru parte hartzen zuten orain arte, orain 8 izango dira, baina mutilak 12 dira, ez? Dena den nik beti pentsatzen dut gauzak ezin direla ere teiatutik egiten hasi, nik uste inbertsio handia arraun taldeketa jende gazteakin egin behar du, eta gauzak egin behar dira lanketa hori egin ondoren. Ezin gara hasi, orain 10 teknologiko 10 liga batekin, gero agian horrek luzera ez badauka jarraipenik, eta nik uste azkenean oso ondo dagoela gauzak parekatzen joan behar direla, baina ezin garela ere hasi kriston liga egiten, gero ez badegu inbertituko gazte jendea eta erakartzen arraunean astera eta pixkat jende animatzea gehien bat neskak eta arraunean txikitatik astera eta horrek jarraipen bat izan dezan. Esan genezake emakumezkoen arraunaren arrobiak zaintza behar duela, arreta behar duela, biziraupena eta etorkizuna kalitatezkoa behintzat bermatzeko, ez? Bai, eta gorakada handia izan dela, nik uste behiratuko bagenitu lizentzia kopuruak duela marrutetakoak eta oraingoak gazte arrobi mailetan gorakada izugarria izan duela, baina nik uste azkenean hori zaindu behar da. Hori ez badago, gero egin dezakezu 8 teneruko liga bat, baina kalitatezkoa ez bada ere etzaio ikusleari erakargarria egingo, eta hori dena azkenean ruleta bada, baina ruleta horretan gauza guztiak ondo egin behar dira, gero ezin dezuna da egin ez dakitzen bat aldetako liga bat, gero jendeari interesa ez badio pizten, orduan nik uste, orain gauzak ondo ari dira egiten, arrobietan neska asko daude, ja beraientzako azkate ja erreferente batzuk direla ja traineruetan ibiltzen diren horiek, edo Euskadiko selekzioarekin doazenak Europako txapelketara, azkenean lanketa nik uste telebistan traineru liga hori ikustearaztea, baina askoz ere atzetik luzeagoa dela. Esan dezakegu beraz, arrobi lan horretan garrantzitsua dela erreferentziak lantzea, goi mailako konpetizioan dabiltzan emakume arraunlariena, ez? Etorkizun hori bermatzeko. Bai, nik esango nuke azkenean kirol guztietan bezala geroz eta maila altuago egon, ikuskizun politagoa izango da, kompetentzia gehiago egongo da bai, eta horri lotuta txikitatik hasten diren arrobiko neska guzti horiei beste green bat sortuko zaie maila horretara iritsi nahi dutelako. Ez da berdinazu kirol batean hastea, eta jakitea igual mailatetara iritsi zaitezkela, eta hortikan aurrera igual ez dakazula hola inungo ezer berria hori, baina nik uste gaur egun geroz eta maila altuagoa eta geroz eta kalitatezko liga hobeak eta egiten dozen heinean arrobi hori mantentzeko eta neska berriak animatzerako, arraunean animatzerako hobea izango dela, ez. Emakume epailearen abia puntutik, ekin diogu elkarrezketa honi, urteotan esperientzia pentsatzen dugu anitza izan duzula, profesionalki garatzeko aukera eman dizuna, baina emakume izate horrek beharradinako ahalegin gehigarri bat eskatu dizu, sama bat izan da. Esango nuke niretzako
nik bintzat sentitu, ez dut sentitu karga hori emakume izateagatik, baina egia da txiki-txikitatik mundu hau bizita, banekiela nun sartzen nintzen, zer egin behar nuen, naiz eta berria zaren eta gauza asko berriak diren edo ez, badakit, banekin nun mugitzen ari nintzen, eta nik uste hori niretzako pertsonalki abantaia bat bai izan zala. Norbaiteri igual zaman ni nintzela iruditu zaio, baina behintzat niri ez diate sentiarazi egin emakume izateagatik, bai? Hori nik beti argi esan dut, eta zentzu hortan ez dut inoiz emakume izateagatik arazorik eduki. Gero atetatik atzera ez dakit zer esango duten, ez? Bai kirolariek eta, baina niretzako behintzat pertsonalki ez da zama izan, baina nik uste azkenean zure lana ondo egiten badezu edo jakinda ez, eta kirolariak sentitzen baduzu hortan, nik uste kasu hortan ez dela inungo diskriminaziorik egon emakumea izan naizelako edo zailtasunik jarri dizkidaten. Edo ez ditut sentitu bintzat. Edo nola ere, ahalegin bat beraz, egon badago, emakumezkoak inkorporatzeko epaile lanetan eta konpetizioan ere bai. Bai, porque gainera, ez dakit, ez justu igual gauden emakumeak ere, denak arraunlariak izan dakoak gera, eta igual ez hori izan da, igual beste ez dakit zergati, baina igual gizonezkotan bai animatzen dela, igual arrauna ere bizi ez duen, eukiko du bere esan nahia o bere zergaitia, baina bai, egia da, neska oso gutxi animatzen direla lanuntara, egia da, mundu hau ezagutzen ez badezu, nik beti esan den, ni arraunean hasi nintzenean, niretzako guztiz gizonezko mundu bat zan. Nik uste aldagelarik eta emakumeak ez genuela. Nik esango nuke lehenengo urtetan gelatxo batean aldatzen ginela, eta azkenean bai izan dela ez, edo irudikatzen zela gizonezkoen kirol bat bezala ez, eta gaur egun zorionez gauzak aldatu dira, eta orduan, ez dakit, nik hemendik izango animatu neskak animatzea ere paia izatera, eta nik ere esatet, kirola emakumeen arraunak gora doan bezala, honek bai gerora eukiko ditu bere fruituak, ez, epaile lanetan, eta arraunlari horiek ere noiz bait igual nekatuko dira, eta esango dute, hasiko naiz, orduan, igual prozesua luzeagoa izango da, baina nik ustet dana lotuta dagoela, ez? Zentzu horretan, ibilbide honetan, baduzu momentu edo une zehatzik identifikatuta, une kritiko bezala, mugarri izan direnak, arrazoi bategatik, ala besteagatik? Esango nuke ni hasieran, igual bai, urte mordo bat daramazkit honetan, eta egia da momentu kritikoak asko bizizan dugu, eta gehien bat ez jakintasunagatik edo ez, igual hartzeitu erabaki batzuk, pentsatzen dezuna gainera igual gero ez duna izango hainbesteko relevantziarik eta batean konturatzen zera, ostras, erabaki txiki honek, ez nola eragin dezake olako zea handi bat, ez? Bai, baldintzatzen duela norgehiagoka oso baten emaitza. Bai, hori da. Eta orduan nik ustet, niri, esango nuke epaile hitza ere erabiltzea ez zaidala gustatzen, badakit hori dela gure izena, baina, ez konnotazio oso gogorra dauka, eta nik uste dut, niri denborak bintzat erakutsi dela epaile izatera iritsi baino lehen, hainbat tresna martxan jartzea puntu hortara iritsi beharrez izateko edo, ez? Esanet, askotan igual telebistan ikusten dira estropadak, eta da, epaileak erabaki du, ez? Eta kriston zigorratoria, baina igual horren aurretikan egin dezakezu edo lanketa handi bat edo ez, horrea ez iristeko, badaude momentu asko, naiz eta aurre lanketa hori egin, momentu hori iristen dela eta erabakiak hartu behar direla, ez? Esate baterako? Esate baterako, zuk imaginatu ja estropada batean, zoazela traineruen atzetik, eta ja behin guztiz elkartzen direnean edo ez, momentu hortan, normalean iristen da momentu bat ja, ez, santzio bat edo jartzen dela. Interbentzio bat, ez da? Bai, orduan horren aurretik, ni adibidez, ni ez itxoiten momentu hori iristera. Oharrak egiten dituzu. Bai, bereiekin hitzeiden, patroi noa bisatzen, nahi zu kontuz, porque hau pasatzen bada, zure errua izango da, edo bien errua izango da, orduan, usten diet pixkario, jakinda, azkenean gure lana da, arautegi baten barruan danak alik eta parekideen lehiatzea eta parekidetasun horren barruan biak baldin badira beraiei kalte egin behar diotenak eta besteei ez, abisatzen diet ze momentutan dauden eta beraiek hartzela erabakia, ez? Kirolariak dira eta patroiak dituzte
eta dena delakoak, baina nik bai momentu hori iristerako albadet aurretikan abisatzen jo, nahizue, hau kontuz, porque ez dakit zer, netzako ez epaile lan bukaerako lan hori ez egitea nahiago dut. Edo nola ere, aipatu duzun testu inguru horretan aritzeko, pentsatzen dut, tresna batzuk zure baliabideak ere nolabait garatu egin dituzula urte hauetan, horrek konfiantza bat eskatzen duelako norberak bere buruengan. Hori lantzerako orduan, zure buruarekin egin duzun ariketa da soilik, ala lantaldeak eman dizu konfiantza hori, nola ikusten duzu konfiantza horren garapena? Ez da, nik uste azkenean, esango nuke, epaile taldearen artean, epaitzeko era oso ezberdinak daudela. Ez nuke esango zein dagoen guztiz ondo, eta ez, azkenean azken muga berdina da. Arautegi bat dago, eta arautegi hori martxan, betearazi behar dugu. Orduan, ez dut esan nahi beste lan egiteko era gaizki dagoenik, baina niri denborak erakutsi dit, nik saiatzen aizena bintzat erabiltzen, nire burua hobeto sentiarazten dit, eta uste azkenean, eta ja ez dela bakarrik arautegi bat betearaztea, baizik eta segurtasunagatik ere ekiditzea, ez? Momentu tenso asko, edo tenso, eta zerbait grabea pasa daitekela, bai? Ez da, en plan de, jun zaitez ez zuek, talka egin, eta esan nahi, segurtasun aldetik bai, erabaki batzuk hartu behar dira hori ez pasatzeko, ez? Azkenean gure lana, bai, arautegi bat betearaztea da, baina beraien segurtasuna bermatzea ere aldenean bada, ez? Gainera, hitzak berak ematen duen aukera, ez da? Epaile baten lana beti jartzen dela auzitan. Hori da. Inor ez dago beti erabate asebetuta, ez? Baina, ni hori ere beti izan dut, arrauna, ez dakit beste kiroletan arbitroki eta hau pairatzen duten, baina egia da arrauna azkenean, ez dakazu marra bat esaten dizuna hau kanpoan dago eta hau barruan, ez? Baloi bat izan daitekena, edo hemendik aurrera jokoz kanpo izan da, eta ez? Eta begiratzen duzu, eta erabakitzen duzu gero, ea jokoz kanpo izan den, edo ez? Arrauna, dakan ia politena da niretzako bai, zea natural batean ez, egiten dela, baina horrek ere gure lanerako behintzat baditu beste ez hain gustokoa, baina gero ere egia da, teknologikoki ere ACT Ligan adibidez, badaudela medio asko eta horrekin oso lagungarria dira, neguan ez hainbeste, orduan da pixkat, nire iritzi hemen doa eta horrekin goaz, baina zentzu hortan, esango nuke gure arautegi baten barruan ere milaka interpretazio egin daitezkela, ez? Momentu gozoren bat, bereziki gogoan duzuna, edo pozara indizuna, kutuna eduzena zerbaitegatik? Nik esango nuke igual azkeneko denboraldiak, ez? Behin ja nik uste guztiz konfiantza hartuta eta ez nuke esango lasai noanik nire lana egitera, ez noalako lasai eta gustatzen zaitere urduritasun puntuari eukitzea, ez? Horrek esan berako behintzat ez dakit, ez serio hartzen duela nire lana edo, baina bai esango nuke azkeneko denboraldietan igual askoz ere lasaiago nagoela gero lana egiterako orduan eta denboraldia bukatzen denean eta ikusten baitena ondo jundela eta ez, ni pozik nagoela, kirolarirekin ebai ez, erlazio ona daukat, eta orduan nik uste, esango nuke hola azkeneko 2-3 denboraldiak bukatzean beti, ez dakit, sentsazio hori badaukate, badakit beti gauzako betu daitezkela, baina okertu ere, ez, eta... Esan dezakegu beraz, nolabaiteko heldutasun batean senditzen duzula zure burua, profesionalki, arraunean daukazun arduran gaur egun? Bai, esango nuke azkenean urteak eta esperientziak bai eman diatela, ez, orain gauzak beste batera bizitzeko aukera hori, ez? Lehen, guatzen naiz askotan estropada bukatu eta ez nekien, ez da nun nengoen, nork irabazi duen estropada, orain nork irabazi duen ere batzutan kostatzen zait, oso itxututagoaz, baina bai, beste, ez dakit, ez beste goxotasun bat hartzen diot orain nire lanari, ez? Betiko presioa dago, azkenean arbitroa zarelako, baina aldi berean beste disfrutatzeko erabat iristera, ez? Lortu dut iristea eta azkenean bai, hori. Honekin ulertzen duguna da, presioak kudeatzen ikasi duzu, uretan? Bai, uretan eta lehorrean, azkenean.
Bai, eta nik uste presio hori kudeatzen jakitea. Eta, bueno, eta nezakin, norbaitek zerbait galdetzen badizu erantzuten jakitea ere. Osa, azten zarenean, arautegi oso zabala da, eta galdutaz daude, eta ez dakizu ez, eta nik uste urduritasun guzti horiek zentzu horretan, alde batera guztiak ebai, lehen esan dudana, ez? Azkenean estropadak bizitzeko bestera batera bizitze ditut orain, eta askoz gustorago nago, noski. Edo nolare, paile lanei buruz aritu gara, alare konpetitzea gogoko duen persona zara, ez diozu sekula utzi konpetitzeari, gaur egun, atezain lanetan ere ikusi zaitugu. Bai. Bai, hori, beti, ez dakit, nik uste txikitatik futbola asko gustoko, uste ez badakit, asko gustoko nuela, baina ez dakit, nik uste etxe askotan pasako zela, ez, nola, aita arraunlaria ez den, oain entrenatzailea, arraunean hasiko naiz. Baina beti neukan ze hori, eta iaia da, arrauna utzi nuenean, gero epaile hasi nintzen, eta hori eskaini zidaten antiguon taldetxo bat egin nahi zutela, eta probatzen hasi nintzen, eta baita gaur egun areto futbolean nabil konpetitzen, eta bai oso pozik, inoiz ez da berandu. Azken aipamen bat, aita aipatu duzu, neba ere baduzu. Argazkilari lanetan ere ikusi izan zaitugu, gogoko duzu diseinu mundua, hori nondi datorkizu? Ama beste parte da, ama juten zen aitari argazkiak ateratzea. Bai, ama argazkilaria izan dakoa da urte askoz, eta naiz eta bere ogibidea ez dudan jarraitu, hobi bezala edo, txikitatik ere berekin laguntzen asko ibilitakoa naiz, eta orain hori daukat hobi bezala, asko gustatzen zait, baina ogibide bezala orain arrauna daukat, hasi que... Zirni zinitin, mitili? Niski. Mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz wifi seirekin, telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 dendetan edo euskaltel.eusen. Egun denek usai bera, ez dute izaten gugan, gorputzez jakin honekin abentura. Modu salatarian, kuleroko txurian, ilusioz ta beldurrez ezagutu zintudan. Emakume naiz zurekin, gustorik gabeko musu goxoekin, altzamarren dantzan, gozamenarekin, gorriz ikindutako espainekin. Inaukat zurekin da mina zuabe, zergatik zara nire irrifarraren jabe. Meia gertu zakit sentitzeko, nola naizen nire gorputzaren menpeko, denbora pixkanaka aurrera joan ala, ikasi du nirekin behar zaitu dala. Denek usai bera, ez dute izaten gugan, gorputzez jakin honekin abentura. Modu salatarian, kuleroko txurian, ez dakizu zuri esker, zenbat ikasi dudan.
Olatu morea inoiz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak 4 haizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdigunen jarri dute denon eskubidea dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8koa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu, partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Hortaz, zaintza sistema publiko doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabin Etxaren aurretik igarotzen ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiuna sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazi nahi izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizarte hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina ikusten dugu, konpartitutu behar degula. Zaintzaren sektoran lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun lega indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal emakume presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egoetan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasanez. Honetaz gain, Euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da, pausoz pauso gizarte berdintxoago baterako bidean. Gaurkoan Bilbon gaude, entzuten duzuen bezala, martxoaren 8ko manifestaldian. Eta hemen diren jendea elkarrizketatzeko asmoz etorri gara. Galdetu nahi diegu, ea ze sektore dagoen feminizaturik, ea zaintzaren inguruan zer uste duten, edo agian Espainiako eskuinak ia estutzen ari den oraingo urte hauetan. Haupa, segaitzik etorzarien manifestaldi honetara?
Dagolako oraindik dauzela gauzak aldatzeko eta delako egun bat emakume guztiak batera egoteko eta jakiteko guztiok hemen borroka honetan batera gaudelako eta hori oraindik ibilbide luze bat dagoela pentsatzen dugun arren oraindik gauza handiak lortu egin ditugu, baina oraindik gehiago dauz lortzeko. Zelango diskurtsoa bota duzun, jendea dau berari, vamos, olatu eitzen. Ia, zuk zeraitzik etorzara? Orain arte gauza asko lortu duguz, baina oraindik lortzeko asko gelditzen direz, eta gu ez bagara etortzen nore etorriko da, eta guztiok berdina gura dugulako, eta ezin abenengatik hemen gauzelako. Egun bete heldu behar da, hau ez talain behar. Eta hori lortu arte, etorri behar gara urtero. Guziena izango zen, jarraitzen, borrokatu behar dugunez, eta egun horietan aprobetsatzen dugu hori aldarrikatzeko gauza pilo gaude oraindiz paperen gizarte honetan hobetzeko. Nire kasuan, neure burua feminista kontzidatzen dudalako. Azken finean ikustu dut neure eskubideak edo aldarrikatzea oso garrantzitsua dela eta eguna proposa dela gaur, gore eskubideak aldarrikatzeko. Uste dudalako lan asko dugula aurretik, oraindik matxismo eta mikromatxismo asko daudelako, eta borrokatu behar da, eta atera behar gara kalera eta reivindikazioa egin. Ze sektore daude zuretzako feminizatuta gaur egun? Batez ere zaintzaren sektorea. Zaintza, garbitzeko lan guztiek, hoteletako lan guztiek, bai hostelerian eta holan, gehienetan emakumeak izaten direz. Etxeko langintza edo etxean lan egiten duten pertsonak askotan, garbiketarekin zerikusia daukaten lanak. Zainketa sektorean lan egiten dutenak, ere sektore sozialean, hau da gizarte langileak, hezkuntzan ere, zaintzarekin erlazio duten lanak. Nik batzilerretik atera ginean, gu gauz ikasten medikuntza eta ikusten da argi eta garbi, ingenieritzara edo joten direla mutil gehiago, dagolako lotuta edo gehiago mutilekin, eta erizaintza, medikuntza eta hori guztia, gaur egun oraindik mutil mediku asko dauz, baina hala ere ikusi da dagoela lotuta neskei edo. Igual zaintza edo umekin egoteko edo irakasleak adibidez, hor emakume proportzioa askoz ere handiagoa da. Jantokietan ere. Umeekin erlazioa daukan edo zer gauza gehienetan emakumeak ikusten direz gehiago. Zure ustetan emakumiekolako egun baten lanan librantza izan barko luke? Gaur borroka egiteko gune da, gaur ez da lan egiteko gune. Eta denak gelditzen danean, zelan zen beharrezkoa garen. Nik bai egingo nuke greba bat, bakarrik emakumeek egin eta saketen greba bat, ikusteko zein garrantzitsuak garen sektore danetan, eta ikusteko gure falta beharrezkoa dela, baina nik ez nuke esango dela egun libre bat, ez delako jai egun bat, hau ez da ospakizun bat, gu ez gaude ospatzen aldarrikapena, azken finean guk gura duguna da hori, aldarrikatzea, berdinak garela eta eskubideko berdinak izan behar direla. Orduan nik ez nuke egingo egun libre bat bezala, egingo nukena da greba egun bat. Nire ustez gaur da borrokatzeko ze falta zaigun gauzari buruz, ez jaia egiteko aldarrikatu barik. Ni goratzen naiz, orain ja ez dute egiten ezin dudalako, baina orain dela urte batzuk egiten un huelga edo greba, azken finean modu hon bat delako jendeak ikusteko zelan emakumeak gelditzen bagara, munduak gelditu egiten dela eta greba egin nuen urtean argi ikusi izan ikastolan emakumerik ez zirela joan eta ez zirela ez da klaseak emon ez da ezer, orduan modu garrantzitu bat edo modu oso on bat da grafikoki edo bizualki ikusteko gu gelditzen bagara mundua gelditu egingo dela. Zelango hitzeko, zezuela. Ez que badirudi esan dutzasuna galderak eta berak badakitaz ez. Zu ez zara izango politiki, Ez. Bale. Uste dozue Espainiarko eskuinak feminismoan inguruan dauden gaiak eta urteten direnean beti hauren kontra egiten dabela eta gaur egun daudela oso metitze, esan dezakegu? Nik uste dut baiet, nik uste dut argi dagoela bere politikan ez dela sartzen emakumen aldeko politikarik. Azken finean beraien politikaren alde nabari bat da, naiz eta beraiek esan beraien partidoetan dauzela emakumeak, da emakumen eskubideen kontra jutea. Beraientzako jarraitze dutelako beraiek botere, guk ez daukagun botere bat izaten. Eta orduan nik bai uste dut daudela bai, hori sartzen, gure borrokaren kontra.
Atzo ikusi genuen adibidez, adierazten digu, daude gauza pilok mugatuta daudela, oraindik. Nik uste dut, beraiek erabiltzen dutela feminismoan, beraiek gura dute moduan, eta aldatu egin nahi dutela feminismoa zer gura dago izan, obviamente da, beraiek tikizmikiz edo rabia moten dielako, gauzak lortzen ditugulako. Eta horregatik beraiek aldatu nahi dute, eta egunero ikusten da, hartu egiten dutela diskurtsoa eta bere erara edo moldatu egiten dutela. Baina beti izan da. Espainia beti izan da rancia machista, patriarkado total, hori ez da aldatu. Baina on azkenean, igual agresiboa da diskurtso hori edo... Baina hori ez da aldatu, hori beti da nik izan da, Eta mundu feminista batera jotzeko, zuk zure ustetan zer aldatuko zendun lehenengo gauzie? Edukazioa. Lehenengo ikastolatan eta oin eskera jente gazte pilo bat dau manifestapenean, eta hori da, zer ondo egiten dauelako sozidadean, informazio askedeki jente gazteak, guk ez dugu leuki gure garaien, eta informazioaz, edukazioaz, edo noraldu algara, baina, klaro, hori aldatu inbardaz, azkenean ikastolatan, eskolatan eta dana, handino soziade patriarkala da. Eta hori aldatzen badugu apurka-apurke, hortik hasieratik ja gorantza joango gara. Hori da, gora borroka feminista. Beti, gora. Dut ez dagoela lehenengo gauza bat, nik uste dut gauza danak direla oso garrantzitsuak heltzeko feminismo batera. Azteko, gure kontra doazen zenbait aldarrikapen ezabatuko nituzke, zenbait, azkenan botera dauden zenbait ente edo politikoengatik. Nik uste dutela elkarlana, danon artean jutea aspektu txikitsuak lantzen, eta hori. Gaur egun oso garrantzitsua, usuario bat jartzea eta jartzea nahi duzuna, min asko egin alduzu, mogollón de post machistas, publicaciones, comentarios, soberan daudenak eta gaur egun min asko egiten dutela emakumei, mensajes, fotos polla, tal, sobran completamente, eta hori landu behar da, eta niretzat soluzio errazena DNI-a jartzea, si te vas a hacer una cuenta, y así te localizan y la gente se callaría más la p***. A ber, arazo da hezkuntza. Azken batean txikerra garenetik ikasten badugu errespetuz tratatu behar dugula mundu guzti, berdintasunan oinarritutako hezkuntza jasotzen badugu, etorkizun batean ez lirateke injustiziarik beteko, ez da, edo? Bai. Zenik esango nun, jende asko daukala pentsamendu bat, baina ere da beren etxean edo erakutsi dieten gauzengatik edo, baina oso zaila da pertsona batzuk azkenan bere umei edo erakusten diete beraiek ikasuten edo beraiek pentsatzen duten, orduan hori aldatu beharko zen. Eskerrik asko, arrantza ingo, ez da gora borroka feminista ingo. Venga, bat, bi eta hiru. Gora borroka feminista! Uholdeak proiektua, izenak esaten duen bezala, uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaen urtean, Justonia Atarrabian egon bizitzen, eta oso gertutik bizi izan dituen Atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pentsatzen ideia polita izango litzatekela uholdeen gaian zentratzea, nire proiektu artistiko hasteko. Nire onpatzena benetan, momentu hori non arazo bat daukasun eta konpondu behar duzun. Landa ere muan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate deskubritu genuela landa ere muetan ari direla gauza asko mugitzen.
Eta hemen zedekogu Loraldize, euskal kulturarekiko zaletasune sustatzeko jaialdi zedekogu bera. Bilbon ospatzen da, baina gaur egun ja, Euskal Herri osoan ezagune da junaz esaten, ezagune da. Eta berton ikusi aldoguz pelikulak, sinemako filmak, bebai dantzaldizek, poesia, bertsolaritza, literatura eta euskal kulturan dauzen era askotako gauzek. Ez dakite zuek Ibai Fresnedo eta Maider Galardi egon basarien nonoiz antze? Loraldi zen? Ez, baino aurtengo plan kristorona dakat, martxoaren 25-en, Loraldia terminala deituko dan egun bateko jaialditxoa bezala, gazte sortzaileen 5 ekitaldi daude, tartean Formol Laborategiaren album, Abiaren kontzertua eta mankizuna. Uste dut gainera sarrerak agortute dauzela horrena, ez da? Así que igual aurten estrenatuko naiz. Oh, ze ondo. Oye, interesante. Nena ez egon, baina, bueno. Jungo zinen? Noski. Hombre, ondo sonaten dago, ez da? Aurton, ez dakit badizun Maider, baina Gabriel Aresti gogoratuko dabe, eta bereziki berari prestautako egun oso bat dau. Zeuena izango bazan Loraldi ize, nor hartuko zenduen, nori gogoratuko zenduen, nor gogoratuko zenduen barkatu. Nik uste, tertulio honetan, espazioa hartu beharko lukeela, Maiderrek oin dela egun batzuk iaztako txioa, kasu honetan EHU-n, EHU-ren areto... Ai, behitzu, ekarteko izena ze, Bizkaia aretokoa, ez da? Nik uste lotuta dago. Ai, ama, pero Maiderrek azaltziez zer egoa. Junintzan hitzaldi bat ematera, moderatzera, eta Bizkaia aretoan zan, EHU-ren areto bat, hau da areto publiko bat, eta bertako gela edo forum guztietako izenak Euskal Gizon ilustreenak ziren, ez da? Arestibera, Etxepare, Txillida, Oteiza, Barandiaran eta beste hainbat, eta eskatzen nion EHU-ri buelta bat emateko zerrenda horri, badaudela emakume pentsalari, ikerlari, sortzailea, abeslari, idazle, emakume pila bat. Hasi behar baino bagera omenaldiak egiten eta hildakoak gogorarazten, pues esango nuke Mauriziari ingo niokela nik omenaldia, ezakit gainera, ezakit orain eraberritzen ari da nere pandero eta trikitixa eta euskal musika. Dokumental bat ingo da horren inguruen. Aire dokumentala, orduan potente dato. Jake hortan gauden eta Ines Osinabak eta Lore Argaratek ere badakaten emanaldi bat montatuta eta bar, pues ja all in eta Mauriziarekin atope. Bai, nik igual pertsona zehaz bati ez, baina bai Euskal Herrian pedagogia ere moan hainbat eta hainbat aportazioa egin duten emakume horiei guztiei, igual. Zudanari batera. Bai, kolektibo bezala, o Vicenta Mogel, berdin dit, igual dit. Nik primero estarbe. Igual bai gomendatzea Loraldiari eta EHU-ri Maria deskargatzea. Bai, hola nik izen asko etorko beak ezen burure. Irakartzeko bai. Zer bakarrik, gainera, ez bakarrik galderan erantzun, baizik eta beste asko, hori egize da danak ez diela Euskaldunek eta mundu osoko emakume gauzela hartzen, orduan. Eta han ustot Bizkaia aretoan bakarrik dauzela Euskaldunek, ez da? Zuki gondosun argazki. Bebai, Txelandiatik ikusi dutzu zer, eta erantzun egiten dutzu, ez, Maider? Erantzuten dutzu, ia non hori bebai harino bururatu dakola hori, eta antza horrez geroztik bebai UPV-ko gela batzuk bai hartu da bela emakumien izena. Kasu honetan Leioako komunikazio fakultateko zenbait izen aldatu edo izendatu dituztenen emakumeen izena jarri dituzte, eta egia da areto edo Bizkaia areto handi hortako plaza bati jarri diotela ere emakume baten izena.
asuntoa da, anekdotikoa dela eta beti dela korrekzio bat. Bakarra, ezta? Eta korrekzio ez dela hartzen dela emakumeen izena jartza eta ez berez, ez dugu, berez ez dugu hortan pentsatzen. Beraz, nire eskakizuna hori da, ez areto bat gehiago irekitzea, ez? Nire eskakizuna da aldatzeko hor dauden. Hau da, txilidak galdu dezala bere aretoa. Hori da nire eskakizuna ez da areto gehiago irekitzea, baizik eta daudenak, beti esate dugu, ez? Txilida, kendu, txilida. Ez, baina, karo, gutxiago kostatzen du gehiago izatea, daudenen posizio privilegiatu horren gaineko gogoeta bat egitea baina. Hemendik aurrera, txilidarinik galardi gehiatzen. Oso Ondo, ez da? Perfektoa. Zelango importantziz edo deko olako festival bat eukitzi Euskal Herrizen, olako kultura sustatzen duen festival bat eukitzi zuentzako? Erabatekoa eta izan ere, azteratuko nuke Bilbon eta gainontzeko hiri zein herrietan. Ingo nuke igual zabalagoa, o ibiltaria, o ez dakit. Baiz ingo zen duen, Ibialdiz, Nafarroa oinez eta honen modukoak, edo ingo zen duen rotaten. Formatu ez dakit, baina Bilbotik ateratzea, Bizkaiatik ateratzea interesgarria ez dakit. Eratzea pixkat Euskal Herri. Adibidez, badago Atlantikaldia errenterian, uste Ziburun ere egiten dutela liburu azoka bat beste kulturrekitaldi batzuekin ere. Bai, holako kulturrekitaldizek egon diese, ean, poesia gonak egoten dabe, bai, eta Sormene, Galdakaon... Hori da. Bueno, bai, baina igual dino orokorrien Euskal Herri mailan, adibidez, Ibialdize badakigu Bizkaian dela, pues guau, Nafarroa oinez, Nafarroan, guau, holako soseregoti urtin baten edo, ez? Gipuzkoan, Lapurdin... Ez dakit Loralia edo besteren bat, baina Loralian formatua replikagarria da. Hori izan nahi dut. Bai. Eta garrantzitsua. Orduan bai. Bardun izango txagu Loraldikoari, mesedez, edatu zaitezte. Bai. Edatu zaitezte. Bai, ez da? Bai. Esan kamarari, esan, mesedez. Venga. Edonon, antolatu. Edonon, niretzean. Antxontoieriak inban moduen, ez da? Bere bakarrizketak igual espazio ekoizietan. kultural interesgarria da nire etxea, bai. Nahi bazun, ningo guzu zer, maider galardi ego, ya ez da txillida, ya galardi da, kontuz. Bueno, zokoa geha, kasi. Hori da. Euskal kulturari dagokionez, zuentzako zein da plan ikustokoena? Ez tozta zuezako arrise jasotzi edala, ez da? Nei asko gusta ez zait antzerkiak ikuste. Antzerki. Nei musika. Musika, nire bai. Ez que enduiztazu, tio. Musiki da. Bai, baina ez dakit, berez, bai antzerkia, musika, dantza, eske denak kontsumitu egiten dugu. Markatu oso kultursari gara programa hontan, ez? Oso, ikusten dut, bai. Oso eta militanteak gainera. Eske hau ez da, zengo eta azteburu hontan. Tipo, ikustezea kontzertu batea eta beti berdinak ikusten. Bai. Hori gize da, jente ezagutzezu, zelan esazten, nire bikotik esazten. Eske azkenean, Euskal Herrizen danak ezagutzezari ezetan asozialeku bernietara. Hori izan barro, nik uste dut, igual gure kasuan privilegiatua geha, baina gu juton geha, gure lagunek antolatu eta egiten dituzten gauza guztitara. Ez dira da gutxi. Hori da. Bueno, gehixau, beti alda gehixau, ez? Hori izan dut. Bai. Vale, basuretzien ingogu, urrengoa, ez? Maider bekertu dekogu. Bueno, zeuek esan dutzoten moduen, loraldira aurten zu juteko esperantziko zu eta ikusi dut bai hori biltzanela ikusten zer dagoen da zerez. Zu ibai, aurten juteko esperantzarik edo... Juteko asmurik ez, baina agenda dakatelako topera eta bueno, pues ordaindu barra dako bai, hori aitortu barra izuet. Leku askotan ez da ordaindu ere? Leku askotan ez, baina, bueno, nik interesa dudan... Leku zuzena ordaindu bida. Bai, eta gaur egun, 8 mila zau bat berkear, ez? Vale, bestezkak izun bat orduan, mesedez. Gauza politze, diru barik inaldire. Bai. Inaldire mesedez, edo gube bai, algara jun, ikusi, eta gero programa hontan komentako. Nik uste, hor, diskrepo,
kultura ere da ondasun bat askotan ez zaiola ematen balio materiala eta Claro, bai, brometak dira ebilnaz, barkatu, bromia esan. Gu sarrera ordaintzeko prest gaude, peajea gratis da egunean. Exactamente. Ostras, eske hori ja beste kontu bat da. Exactamente. Baina nik antzerkion bategaitzik, euskarazko antzerkion bategaitzik, euskarazko bitxuse, hosti, birriten junaz ni irati ikusten, nik ordainduko, guztetan badaten ordainduko, bai, ala bai. Peaje ez tot nahi. Lautan jungo gea, eta albun ikustea lautan jungo gea. Hemen importante da hori, horregatik gure militantzia. Gero badago jendea superprest dagoena €100 ordaintzeko Beyoncé ikusteko, Barcelona adibidez. Bale, nire eskakizuna aldatukot. Loraldia, mesedez, gu 3 gonbidau, eta gu antzerki, musika, sinema, horren inguruen ingo berba. Eta kubrituko dugu, dena. Kubrituko dugu. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko. Bi begirada elkartu